Bideo honetan, materialen portaera nolakoa den ikusiko dugu. Jarraitu neri! DNAren base nitrogenatuek, bakoitza garen informazioa eramaten duten bezala, materialen barruko elektroien antolamenduak energia bandek deritzonak, materialak nola jokatzen duten zehazten duen informazioa daramate. DNAan, baseen ordena espezifikoak bizitzaren ezaugarriak definitzen dituen bitartean, material bateko banda egituran, elektroiek markatzen dituzte materialaren ezaugarriak. Material bat, elektroientzako eskailera erraldoi bat bezala irudika dezakegu, non maila bakoitza elektroiak egoteko baimendutako energia mailez osatuta dagoen. Baina hemen, fisika kuantikoa sartzen da jokoan, eta elektroiak material baten barruan ezin direla edozein energia mailatan egon agintzen du. Adibidez, eskailera honetan, energia maila batzuk baimenduta daude, eta beste batzuk ez. Elektroiak bakarrik baimendutako mailetan egon daiteke. Material bakoitzaren DNA maila baimenduen eta debekatuen kombinazio espezifiko batek ematen du. Horrek zehaztuko du material bat metala, isolatzailea, erdieroalea edo zerbait bereziagoa den. Adibidez, supereroaleek korronte elektrikoa erresistentziarik eta energia galerarik gabe gidatzeko aukera ematen dute. Halaber, lege kuantikoek aukera ematen digute iragartzeko material batek nola erantzungo dion estimulu baten aplikazioari. Argiaren aplikazioari adibidez. Zer egingo dute elektroiek eguzkia ematen duenean eskaileretan? Eta hop! Horrelako laborategi batean, materialen bandak esperimentalki neur daitezke, edo ordenagailu indartsu baten bidez ere kalkula ditzakegu. Horretarako, lehenik eta behin, erabili behar diren ekuazioak pentsatu eta sartu behar ditugu programa informatiko batean. Esperimentuak eta teoria konbinatzen dugu materialaren informazioa guztia deskodifikatzeko. Banda egituraren eraketa ulertzen dugunean, nahi ditugun propietateak dituzten material berriak diseinatu eta fabrikatu ditzakegu. Adibidez, material ezberdinak konbinatu ditzakegu propietate desberdinak lortzeko. Eskerrik asko zuen bizitagatik. Espero dugu bideo honekin pixka bat gehiago ikasi izana. Ez galdu prest ditugun gainerako bideoak. Hurrengora arte!